instituzio honi eta herriari eman diozu zure lan eta denboragatik. Bihotz eskerrik asko. Udaletxean egindako azken urteak gogoz, zorroztasunez eta arduraz betetzen zaitunez. Jakin badakit, gobernuak bere akordio eta lan bezala aurkeztu dituen hainbat ekimenen artean beste batzuen askoa funtsezkoa izan dela, eta alde horretatik posikoak manezka dute. Gustatuko litzaidake proiektu eraldatzaile gehiagotan energiak gastatu izan, eta gutxiago oinarrizko kudeaketa kontuak borrokatzen eta salatzen. Irmoki sinesten dut mundu eta herri hobeago bat nahi badugu, alderrikarien eta ezin ikusien gainetik ausardiaz eta guztion artean proiektu eraldatzaileak martxan jarri behar ditugula, eta beraien oinarriak herrian bertan dugula. Bide horretan, udaletxeko teknikariak, herriko eragileak eta arlo askotan parte hartzeko prest dauden herritarrak gehiago entzun eta babestu behar ditugula uste dut. Ni neu hausnartzen jarri naiz, eta une honetan, etxean bertan, inoen baino gehiago behar notela antzeman dut. Izan ere, legaldi honetan, jaioko den bigarren seme izango dut datozen asteetan. Energia eta pazientzia guztia etxean emateko garaia dudala konturatu naiz. Etorkizunean ere, helduko zaizkidalako herriaren alde lanean jarriteko aurrera. Ni ditzan ematen, udalean eskarmentu handia duen eta lanean gor jarretzeko asmoz dagoen egatzen dut taldeko larret trofadole izan duzu. Bukateko eskerrak emanei izkiet, esperientzia hau horren aberazgarria izatea eragin duten udal zinegotzi eta teknikari guztiek. Ez ere, berdintasun arloan aldin imateien eta politikaren gainetik pertsona bikainak direla erakutsi didaten taldekiden. Eta ezin apurtu azpimarratu gabe, udaletxeko balkoko loreak egiten diren arren. Gainazaleko esku arteekin zuelgi ez dugula herri hobeago bat lortuko. Bai ordea, partaietan, justizia sozialean, inklusioan, hezkuntzan eta jasangarritasunean zintzoki sinesten duten herritar eta politiken oso. Eskerrik asko.